Gaurkoan, Zubilak. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Haupa handan. Zorika iztoa protagonista. lo dijo un artista vasco. Yatza! Honatx bada Karola, ane horrean deusto, eta Karolaren parian, zer esanik ez, batzubi bat. Euskalduna Zubila, gari batean hemen zegoen astilleroan izena daramana, hementxe ditute albotik euria bailitzan giri guztiak eta turista guztiak. Eta gaur Zubilekin hitz egin da, hementxe 97an inauguratu edo ireki zen Zubila, eta honek ematen zion ja azkena nolabaiteko Bilbo erdigunean genuen garai portu garaiari. Ze handitxik aurrera Euskalduna Jauregiak ez zuen usten enbarkaziorik eta aurrerago pasa zedin, eta orduan aktibitate guzti horiek lehendik baina Zorrotza eta Zorrotzarreko kanalean situatu ziren. Eta Euskalduna Jauregia, Euskalduna Zubila geratu zitzaigun muga bat bezala. Onarte, hemendik aurrera jarraitzen zuen Bilbo itsasoarekin historikoki edukitzuen erlazio hori mantentzen, baina alde zaharrak eta orduntxe utzi zioten izaera hori edukitzeari. Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Eta batek 97an Ibai Barreneko itsas trafikoa gelditu bat zuen, esan barra dago, apurtxu bat lehenago izan zela, Euskalduna Deustuko Zubiak bere estruktura ireki zuen azkenengo aldia. Azkenengo aldia bintzat, itsasontzi bateri usten pasatzea. Ez dakit Holandarra zen, Juken Kreso horrela ditzen zen, baina ura 95ean izan zen, eta gerora ireki dituela bere palak, Deustoko Zubi honek, baina adibidez azkena, Bilboko 7. urtebetetzerako edo aniversarioantzako, eta gero azkena 2008an ingenieros eta Deusto artean egiten den regata horri hasiera emateko. Zubila honek Gerra Zibil bezperara ematen gaitu, 32 da, 36, utaletxekoaren mellizoa edo gemeloa da, biak itxura berdina edo berdintxoa mantentzen bai dute. Hau askozaz ere ezaguna da, utaletxekoak askozaz lehenago bukatu zuelako soldatuta eta jatzuelako pala bi horiek irekitzen. Biak ere, Ricardo Bastirare proiektu batekin hasi zen, Federico Moyua alkate zela Bilbaon, eta gero ingenieria beste batzuk izan ziren, baina antza denez, Ricardo Bastida arkitekto municipala zen, hemen Bilbaonek ezaguna Alondik eta beste erekin asko bere eskutik sortuak dira, eta honek ez dakiz eukaristiko baten zegoela Estatu Batuetan, Chicago, bertoko Michiganeko abeniako Zubilan fikatu zen eta olako trazado bat, olako marrazkitxo bat ekarri zuen eman alzada, eta gero hori erabili zuten beste bi hauek sortzeko. Beraz, hori Deustuko Zubi honek daukan bitxikeria. Hortxe bada gure Salbe Zubila.
noski, alde batera eta bestera ditugun bai pedoarrupe pasarela eta zubizuria, horiek bai, zubia dira, baina hemen beste gauza bati buruz ari gara. Zubiak betikoak izan direna Bilbokoak eta nolabait ere bere esentzia kontatzen digutenak. Eta ikusten dugunez, bai udaletxekoa, bai Deusto zubia, zabaldu egiten zian. Eta La Salbeko zubi honetatik, lasai asko itxasuntziek, daukan altuerarekin azpitik pasatu ahal zitezkeen inolako trabarik gabe. Horrek esaten digu, Bilbo noski, orain dela gutxira arte izan dela itxasoari irekitako hiria. Eta, 80. Hamarkada horretan guzti hori aldatzen hasi zela. Alde batetik, 80. hamarkadaran azken aldea Euskalduna izten dutenean, azkenengo, hemen itxaso Bilboko azkenengo astilleroa izten da, eta horrekin hasten da baita transformakuntza. Bilbo Ria 2000 ere, aspaldian izerien plantillamenduak eta estrukturatzen, nola aldatu behar zen itxasadar guztia, eta 85etik aurrera metroarekin hortik ere, metro askozaz ere planifikazioa eta Norman Fosterrek eramaten du fama, baina Norman Fosterrek ez zuen metroaren planifikazioa egin, bakarrik eta estazioen diseinua. Metroaren planifikazioa Bilbotarrek eurak egin zuten eta askozaz lehenagokoa da. Eta horretxegatik justu 85. urtetik aurrera hasten daia Bilboren transformakuntza. Gaur egunera ekarri gaituena, gauzak askozaz lehenagotik hasten dira, nahiz eta gu konturatzen ez garen. Gu, 80. hamarkadan horren azkenengo urtekoa gara, eta lehenengo, 21. mendeko lehenengo urtekoak, eta hortxe emanak ziren lehenengo pausoak Bilboren transformakuntza eta Euskal Herriaren transformakuntzarentzako baita. Onerako edo txarrerako noski bakoitza bere iritzia izango du, baina, testigantza zubilek oraindik horixe ematen dute. Onarte, itxasontziak etortzen ziren eta karga eta deskarga kontu jepit izan dira Bilboko ADN-ean sartuta. Ez hainbeste, oraintsu hemen nire atzean bisikitarekin eta dauden giri guztiak. Baina, esaten nuenez, La Salbeko zubi hau ez dakit 2002an, definitiboki eta 2012an, definitiboki hartu zuen La Salbe izena. Lehenagotik, zubi honek zuen izen ofiziala esan Príncipes de Asturias. Gertatzen dena noski, inork ez zuela izen horrekin ezagutzen La Salbe zubia. La Salbe izenaren zera, zergatia jakingo duzue guztiak, hementxe errebuelta honen, ibaiak ematen duen errebuelta honetan, heltzen zirenean itxasontziak itxasotik, ikusten zuten lehenengo aldiz, Begoñako Amabirginaren Elizaren dorretxea, edo, eta orduntxe esaten dute, kantatzen zutela, La Salbe, ez dakit La Salbe Rofieri izango den, baina, Lapollaren kantuarekin guk asko ondo aski ezagutzen dugun behintzat, lehenengo bi parrafoak, kantu gregoriar hori. Eta gaurko azkena udaletxiana, hori ikusi duzue, eta esan dugu gemeloa dana, zeakin, Deustukoarekin, eta hemen garai bateko Isabel II zubila. Isabel II ez da gaur egunekoa, leheno 38 izan zen, eta hura zen fundiziokoa, ez dati oso ondo, Puente Hierro Colado, lako konturen bat, eta Boluetako Santana fabrikan egintzen, beraz, horrek esan ditu, 19. mende erdierako, zirela, fundizio kontuetan hementxe Bilbao. Eta, handik gutxira hasiko zela despunte industrial guzti hura. Esaten nuenez, gari bateko zubilaren zatitxo bat gehatzen omen da Udondo auzunean, Leioan. Antza denez, zubilura kendu zutenean, hango parteak bat arantxe joan zen eta gelditzen da zatitxo bat. Eta Sevillan dagoen beste Isabel II batekin batera, zatitxo hori izango litzateke garai bateko Estatu Espainolean egon ziren fundizioko zubilen azkenengo vestigioak. Beraz, hori ere bilbotarrek galdu egin dute, hauek ez dira enteratzen zer balio duen eta zer ez. Gero ere, batzuk igual ez dakizue jakingo, baina egunen batean hasiko gara baitarekin, gorko bir, mentxe bertan,
izan duzen, ez Bilboko lehenengo garagardo fabrika, baina bai gerora marka reflotatu zutenez, oraintsu artean ezagunena dena, La Salve. Lo de los